gaur Donostin EASO plazan, aste nagusiaren programaren barruan, aurkezten dugu kondaira baten truke. Natura defendatzeko eta natura maitatzeko egin dugun antzeslana. Baita ere, elkar trukeatzearen garrantzia eskaini nahi dugu antzeslan honetan, eta erakutsi. Orduan, lotura daka elkar trukatzea eta natura antzeslan honetan tarta baten inguruan, eta horren inguruan sortzen da antzeslan honen trama guztia. Idoia prestatzerako orduan improvisazioen bitartez sortzen dugu antzeslana. Hau da, denea hiru pertsona konposatzen dugu taldea, orduan beti bat kanpoan gelditzen da eta azten gara improvisazioak egiten. Beti gaia argi dugularik, horren inguruan azten gara prestakuntza egiten. Horren ondorioz, testo bat o gidoi bat sortzen da, eta horren ondorioz, azten gara ikusten aberse gauzak behar ditugun antzeslana aurrera ateratzeko. Eta hoxe, azten gara, bai txontxongiloak guk egiten ditugu, dekoratuak baita ere, eta orduan, behin garbi dugunean, juten gara, behar ditugun gauzak egitea, eta gure tailerrean, material erreziklatuak beti ere erabiltzen ditugu, txontxongiloak o dekoratuak egiteko, poliesterra, papera periodikoa eta zeloarekin, gero goma espuma ere, koltsoietatik ateratzen den goma espumakin, gura izak hartuta horri biltzen gara, txontxongiloak egiten, eta baita dekoratuak ere, goma espuma beti dauka presentzia ondila gure antzeslan guztietan, bai hauetan eta bai egin ditugun beste guztietan. She go like a rocket, jump in the line, rock your body in time. Okay, I believe you, jump in the line, rock your body in time. Heist those skirts a little higher, jump in the line, rock your body in time. Off the chimney, jump in the line, rock your body in time. Whoa!